Mila esker zuen presentziagatik eta batez ere eman diguzuen erantzun zabala honengatik. Bistan da, gaur, aztertzen edo sakontzen ari garen gai honekin edo gaia behintzat kalean dago, denon interesa edo pizten du eta bistan da, jaso dugun erantzun zabala, eta baitare, erantzun zabala horren barruan baitare, zuen publikon artean dauden enpresa kopurugatik, ez? Nik uste dut, enpresan badago erronka bat, eta erronka horri erantzuteko nolabait, ezagutza bat ere, behar dugu, horri nolabait martxan jartzeko eta ibildibide bat egiteko. Nire kasun, nik Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, azalduko dizuet, gu geuk, azkeneko hiru urte hauetan, egin dugun ibilbidea. Diputatu nagusia berak, etorkizuna eraikiz, atzean daukat irudia, etorkizuna eraikiz horren aterkian atal batzuk garatzen ari gara, atal hoien barnean Gipuzkoa lab izeneko atala badugu, eta atal honetan nolabait ezaugarri bat azpimarratzen dugu. Ezaugarri hori esperimentazioa da, esperimentazioan oinarritzen da, eta esperimentazio horrekin lankidetza bat sortu nahi izan dugu enpresarekin batera. Beraz, erakundea eta enpresen bitartez, lankidetza eremu bat eraiki da, eta azkeneko hiru urte hauetan 20 enpresa, egia da beste 10 enpresa aurten sartuko dira, guztira 30 enpresa izango dira, diputatu nagusia berak ondo esan duen bezala, esperimentazioan murgildu dira, eta esperimentazio horren berri oraintxe bertan azalduko dizuet. Hauxe da gutxi gora bera, gaur emango dugun edo ibilbidearekin batera, enpresarekin egin dugun prospekzioa, baitare enpresa horretan egindako lana eta emaitzak, eta bukaeran ekimen berri bat martxan jarriko dugu, hain zuzen ere lehen aipatu egin dugun bezala, erantzunkide izeneko enpresa sarea. Baina, hasiko naiz pixka bat, azkeneko hiru urte hauetan egindako ibilbidearen berri ematen, eta apurka-apurka hortxe daukazue pantailan egindako edo dauden faseak. Esan beharra daukagu, 2015 urtera arte, kontziliazioaz hitz egiten genuenean, kontziliazio mota batetaz hitz egiten genuen, edo ulertzen genuen kontziliazioa neurri handi batean, baziren neurri batzuk, erabat zuzenduta daudenak edo ematezun ezartzen ziren politikak edo neurriak erabat zuzenduta zeudela emakumentzat. Oraindik ere, gure lurraldean, erabilera horren aurrean, biztan da, erabilera modu masibo batean emakumen esku badago ere. Baina, 2015 urtetik ona, ordutik ona, nolabait aldaketa batzuk somatzen ditugu, alde batetikan kontziliazioa, ja ez dugu lertzen kontziliazio soil bezala, nolabait kontzeptu honi atxikitu egin diogu beste elementu bat, ezinbesteko elementua dena, erantzunkidetasuna, kontzeptu hori atxikita doa, eta gaur egunen Gipuzkoa lurraldean ez dugu lertzen kontziliazioa erantzunkidetasunari gabe. Eta zer ulertzen dugu erantzunkidetasunarekin, hain zuzen ere, bai eremu profesionalean, eta bai etxeko eremuan edo eremu pribatuan, bai gizon eta bai emakumeek dituzten erantzuteko beharrak eta modu parekidean emango dutela. Ibilbide honetan, aipatuko nuke, importantena izan da nolabait ezagutza biltzea. Eta ezagutza horretan Euskal Herriko Unibertsitate izan da gure bide laguna. Horretan, inkestak ikerlan bat garatu dute, ikerlan horretan barruan hain zuzen ere inkestak, 900 enpresetara heldu dira inkestak egitera, mikrodiagnostikoak ere garatu dira, eta horrekin guztiarekin posible izan da
nolabait metodologia bat eratzea eta metodologia hori enpresetara eramatera. Nolabait gidaliburu bat eta gidaliburu horrekin edo martxan jartzea proiektu hau. Metodologia hori ezaguna izan den momentuan eta 2016 urtean hasten da bigarren fasea eta bigarren fase honetan proiektu piloto garatzen hasten gara. Lehenengo urtean 10 enpresak hautatzen dira. Hautaketa hori ez da alitzea egiten den zerbait, baizik eta nolabait irizpide batzuei erantzuten die. Aztertu egiten da bai tamaina, bai sektorea eta baitare sektore bakoitzean dagoen langilegoaren eta emakume gizonen artean dagoen oreka edo desoreka. Irizpide guzti horiek hartuta 10 enpresak aukeratzen dira, nolabait erreferentzialtasun maila handia dutenak nun gainentzeko enpresek ahal izango dutela erreferentzia hori jaso. 2016 urte horretan lehenengo 10 enpresa hauek metodologia aplikatzen dute eta 2017 urtean beste 10 bat enpresa sartzen dira. Esan beharra daukagu bigarren fase honetan posible izan da nolabait lehenengo 10ekin eta sortutako eskarmentui esker metodologia bera fintzea, metodologia ajustatzea, nolabait hobetzea, eta 10 enpresa hauek bigarren tanda honetan nolabait abantaila izan dute metodologia horren aurrean eta emaitzak gero bistakoak izan dira. 2018 urte honetan beste 10 bat enpresa sartuko dira eta baita ere posible izan da ibilbide honi esker hainbat tresna prozedura berriak ere diseinatzea eta martxan jartzea, beraz nolabait apurka-apurka metodologia bera aberasten doa. Hala eta guztiz ere, 2018 urte honetara iritsita, bai ikusi dugu nolabait jauzi kualitatibo bat egin behar genuela, esperimentazioa ondo dago, baina nolabait fase hori agortzen doa, esperimentazioarena, eta nolabait praktikara iritsi behar gara, beraz laborategitik praktikara jotzeko bide bat eraikitzea erabaki dugu, eta hain zuzen ere pasaden astean erantzunkide izeneko enpresa sarea martxan jartzen da. Nolabait, benetan ja praktika batean, errealitateari begiratuta, metodologia aplikatuz, urratxez urratz aurrera egitea. Hala eta guztiz ere, azalduko dizuet zein den egoera edo ezagutza hortatikan eta ezagutu dugu nola dauden enpresak. Eta diputatu nagusiak ondo esan du, genero berdintasunaren indize horren baitan, dimensio desberdina daude, eta suspenso, edo esango nuke pixka bat nahiko suspenso hartzen dugun atalean, hain zuzen ere, enpresagintzan, zuzendaritza batzordetan edo postuetan dagoen ordezkaritza, ez? Grafika horretan, biztan dago, 10 enpresetatik, teorian eta erreparatuta, ordezkaritza parekidea izateko gutxieneko ordezkatuta, gutxien ordezkatuta dagoen sexua ehuneko 40 lortu egin behar du parekidea izateko. Beraz, ratio hori nolabait aintzat hartuta, gure enpresetan soilik 10 enpresetatik 3tan lortzen da ordezkaritza hori parekidea izatea. Beste 7etan ez da lortzen ratio hori, eta niretzako harrigarria da, 10 enpresetatik 4etan emakumen ordezkaritza zuzendaritza lanpostuetan ez da 10%-era ez da iristen. Baina kontziliazio neurri dagokionez, baita ere grafiko honetan ikusten da zeintzu diren gehien erabiltzen diren neurriak, eta gutxienak ere, gehien erabiltzen diren neurriak honako hauek dira, hain zuzen ere, ez dakit puntero ikusten da, kasu honetan, gehien erabiltzen dana, larrialdi baten aurrean, familiaren barnean zerbait gertatzen den larria denean, lanari uztea ondo ikusita dago, enpresa ia guztietan, eta bigarren neurrian izango zen, oporretan malgutasuna eskaintzea. Beste muturrean, telelana, izuzen ere foru aldundiak garatu izan duen esperientzia bera, benetan oso residuala da, ez da, erabiltzen gure enpresa ehun horretan. Eta gero, modu apalago batean,
ordutegi malgutasun bat eukitzia bai sarreran eta bai irteran, laneko sarrera irteran, edo, bueno, ba, jardunaldi nolabait tinkoa egitea, baita ere uda partean edo jardunaldi intentsiboa izatea, edo, bueno, ba, lan partziala edo lan murriztua. Aldiz, adibidez, ba, lehen Alexis komentatu izan duen bezala, ez? Ba, ordutegian bazkaltzeko ordu horretan, ba, bueno, ba, murrizketa hori soilik 104an biztaratzen da. Bestalde, enpresei galdetzen badiegu nola ikusten dute kontziliazio neurri hoien aplikazioak eta, ba, bueno, ba, ikusten da, barkatu, 10-tik 4 ez dute beharrik ikusten. Hau, harrigarria da, beste 4 erabiltzen dute, edo behintzat aintzat hartzen dute, eta daueneko ja neurriak erabiltzen dituzte, eta 115ean, ba, bueno, bai, aintzat hartzen dute, baina oraindik neurri horiek ez dituzte aplikatzen euren zea, enpresa eremuan, eta bueno, ba, gutxi batzuk ez dute erantzun edo ez dakite honen inguruan gauza hundirik. Baina egon jakin badakigu zailtasunak baditugula gure enpresa ehun horretan, eta beraiek aitortzen dituzten eta zailtasunak honako haue dira. Alde batetikan eta antolakuntzari begiratuta, osea, gehienek aipatzen duten arazoa edo zailtasuna da, nola aurre egin, ez? Malgutasuna edo kontziliazio neurrien eskaera baten aurrean, ba, bueno, barneko antolakuntza benetan horretan eta ikusten dute zailtasun handiena, eta alor aspektu ekonomikoa ba, aitortu egiten da 125ean. Egia da, enpresa hoietan eta bai lehenengo postuan edo lehenengo zailtasuna antolakuntzan aipatzearren jakin badakigu horren azpian, azpiko netzako bigarren mailan gelditzen dana alor ekonomikoa badela edo benetan mamu bezala ikusten diogu, ba, bueno, ba, gure urten bukaerarako errentagarritasuna nola gelditzen dan horrelako neurriak eta ezarri ondoren. Y voy a pasar un poco a comentar, bueno, pues estos proyectos pilotos, los que hemos desarrollado, principalmente a qué sectores, bueno, qué sectores han estado representados. Hemos intentado, de alguna manera, hacer un barrido e intentar seleccionar precisamente los sectores más representados en Guipúzcoa. Es cierto que Guipúzcoa, en Guipúzcoa se la conoce, por lo menos, como una característica fundamental, su desarrollo en la industria. Somos un país eminentemente industrial, tenemos un porcentaje cercano al 30% en el Producto Interior Bruto, es nuestro motor económico. Pero hay más sectores también que tienen un peso específico importante y estas son, bueno, pues, el tipo de empresas con las que hemos trabajado, empresas del siglo XXI o empresas de nueva economía, fabricación de equipos, industria alimentaria, metalurgia, construcción, pero también deporte, cultura, ocio, transporte, servicios a empresas, personas y también la administración pública representada por la Diputación Foral de Guipúzcoa. ¿Qué metodología? He hablado de una metodología y esa metodología está compuesta de 10 dimensiones. Hemos trabajado todas las empresas de alguna manera han tenido como primer paso un diagnóstico de su propia situación real y también han compartido todas ellas el desarrollo, por lo menos el trabajo, de 4 dimensiones que son precisamente la dimensión 1, 2, 3 y la décima. Es decir, el compromiso de la propia empresa, la construcción de esta metodología, el estudio de la propia metodología, la comunicación interna dentro de la empresa y un seguimiento y una evaluación de las acciones que desarrollan. El resto, las otras 6 dimensiones que tienen un color verde, son unas dimensiones que están de alguna manera a disposición de la propia empresa. De alguna manera, a través de la luz, a la luz del diagnóstico, eligen el campo o los campos que, bueno, pues que son necesarios desarrollar en la propia empresa dentro de lo que es la dimensión de la conciliación y de la igualdad.
Quiero decir que el trabajo que hemos hecho con todas estas empresas también hemos sacado una serie de conclusiones y es que en general la empresa guipuzcoana sí que está sensibilizada o por lo menos ve con muy buenos ojos este tipo de iniciativas a pesar de que todavía no es muy consciente de las diferencias que existen entre hombres y mujeres tanto a nivel general como a nivel particular dentro de la propia empresa y es muy generalizado que ninguna empresa tenga ningún tipo de sistema objetivo que pueda ir midiendo, evaluando la situación de la empresa para conocer realmente bueno, pues cuáles son las derivaciones en términos de contratación, en términos de promoción, etc. Decir, y lo he repetido antes, que la utilización de las medidas de conciliación todavía sigue siendo mayoritariamente utilizadas por las mujeres y las consecuencias que eso trae en las diferencias tanto a nivel de lo que es la remuneración del trabajo y el reparto de los trabajos de cuidados dentro del ámbito familiar. Y sobre todo, muy claro que precisamente la corresponsabilidad es una de las piedras de toque que tenemos tanto a nivel de empresas como de sociedad. También tenemos que decir que, como conclusiones, sí que importa el tamaño de las empresas y también aquellas empresas que tienen plan de igualdad. Bueno, beste grafika honetan ikusten duguna da enpresaren anistasuna, bai? Eta anistasun horretan nahi genuen ikusi aber perfil bati erantzuten zieten gure enpresek edo perfil bat baino gehiago. Ikusten da perfil bat baino gehiago badaudela, erabili dira bi aldagai, hain zuzen ere oreka, gizon eta emakumeen arteko oreka eta malgutasuna eta ikusten dezute puntu beltzak o parkatu puntu berdeak dira enpresak, ez? Eta beraz praktikamente enpresa guztiak kuadrante guztietan agertzen dira, beraz, anistazuna izugarria da. Baita ere gehien garatu izan diren dimentsioak, haue dira, azpimarratuta, kompromisoa, planifikazio, komunikazioa eta kontziliazio bera izan dira gehien garatu diren dimentsioak enpresetan, eta bestetan ba ikusten da oraindik ibilbide luzea badugula gehiago garatzeko. Emaitzak garrantzitsuenak eta hiru azpimarratu egin ditugu, enpresa batean adibidez soldata arraia gutxitu da 9%, emakumearen partaidetza zuzendaritza lanpostuetan igo egiten da 0-tik, 0-tik 20-ra, eta baita ere beste enpresa batean lortu izan dute nolabait ordutegik konsiliazioko eta ordutegik asko hobeagoak izatea eta baita ere uda partean jardunaldi intentsiboa lortzea. Si hablamos de la red, voy a pasar a comentar un poco las características más importantes de la nueva red, Erantzunkide, que se llama Erantzunkide, la red de empresas. ¿Cuáles son sus principales objetivos? Son dos fundamentales, que son la orientación y el asesoramiento de las aplicaciones, la aplicación de medidas que puedan impulsar y fortalecer la conciliación corresponsable y, sobre todo, crear un espacio de intercambio de experiencias, de aprendizaje, todos estos aprendizajes que estamos consiguiendo con las empresas y sobre todo pues ir construyendo ese libro de buenas prácticas que pueden servir para el resto de empresas que tengan interés en asumir este reto. Estas son las empresas, por deferencia creo que es importante mencionar sus nombres, las que han participado en el proyecto, Alcat, Alcorta Forging Group, AMPO, Angula Saguinaga, Arazi, Ascora, BPG Coordinadores de Seguridad, BP Export, Club Deportivo Vera Vera, Construcciones Moyúa, Federación Mercantil de Guipúzcoa, Diputación Foral de Guipúzcoa, Donostia Cultura, Ikerlan, Icor, Ikusi, Grupo Belatia, Kirolbet, La Guipuzcoana, Mara Mara, Matia Fundazioa, Matzerreka, Transporte Espesa y Uliaspi. Y sabemos que se van a incorporar otras 7 más en breve. Y brevemente decir que esta red no es una estructura, sino que realmente ya tiene contenidos interesantes de aplicación en las empresas. Mencionar que dentro de esos contenidos con estas empresas hemos destacado algunos espacios de trabajo que son fundamentales para poder
poder abordar la conciliación y es precisamente el binomio que se forma entre la flexibilidad y la productividad. Sabemos realmente que cuando tenemos una demanda de flexibilidad tenemos verdadero temor al resultado económico, a la viabilidad de las empresas. Este binomio es un binomio que muchas empresas viven en verdadera tensión y creemos que con esta metodología y con estas experiencias es posible reducir estos elementos de tensión, desde luego utilizando herramientas y procesos que sean óptimos para esa buena combinación. También se pueden crear espacios, son espacios clave este tipo de redes de empresas, también para este tipo de encuentros como el que estamos organizando hoy. Y los recursos que vamos a poner en marcha dentro de la propia red es la propia metodología, esa guía que pueden utilizar las empresas es una guía de aplicación. Tenemos herramientas de apoyo, como pueden ser encuestas, cuestionarios. Estos aprendizajes que cada una de las empresas podemos buscar nuestra propia referencia entre estas que acaban de hacer las experiencias. Y sobre todo, lo más valorado por las empresas es el asesoramiento que han recibido. Es decir, esa persona que tenemos detrás del teléfono y que nos va a ayudar a hacer un proceso de implantación óptimo. Esto es, hau da, modu laburrean, uste denbora agortzen ari da, nik eskerrak eman nahi dizuet batez ere enpresei eta zorionak noski eman dezuen urrats honengatik. Baita ere eskerrak eman nahi diet eta aholkularitza lanean ibilitako pertsonei, gurekin nahiko denbora luze bat eta daramatenak adibidez Manu, Isabel eta Lier, baina ekipo osoari noski, eta eskerrak ematen dizuet guztioi eman didazuen arretagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko.